askotan gertatzen zaigu unitatean gaudela, bai? Unitatean, foro batetara goaz, edo horixe suertatzen zaigu, eta zerbait idatzi nahi dugu, beraz, sakatzen dugu erantzun kasu honetan, eta ezin dut idatzi. Bidali ditzazket fitxategiak, baino nik ezin dut idatzi. Kompatibilidade arazo bada, kodek txiki batena, ezin duguna guk gure modura konpondu, baina ultimate erresa duena. Jarri punteroa idatzi beharko genukeen espazio horretan, bai? Sakatu eskubiko botoiarekin, eskubikoarekin, eta orduan, ikusten duzuen, marko hau, ireki markoa fitxa berrian. Zer egin digun? Foroa ireki, nabigatzaileko beste fitxa batean, bai? Foro berbera da, eta hemen, idatzi ahal izango dugu, bai? Mezua forora bidali sakatzen badugu, ikusten dugu nola bidali dugun, eta bueltatzen bagara, utzi dugun lekura, bai? Unitatera, zabaltzen badugu foroa, bai? Ikusten da, hantxe hongo da guk bidalitako mezua. Beraz, truko hori da, zabaldu behar dugu foro hori beste marko batean, bale? Ados? Marka eragozpenak.